Eta pantaiaren bestaldean agurtzan itzaurra daukagu. Agurtzan orain beken dago, ze larun batean, uste dut, Euskal Herrian mugarri bat izango den ikuskizun baten zuzendaritza dauka eskuan artean, maite zaitut, ekitaldia, Pirritx Porrotx eta Mari Mototx pailazoei egingo zaien omenaldiaren ardura dauka agurtzanek, eta orain justo beken zaude, ez da, agurtzane? Bekeko jantzitegi baten dago. Bueno, hor erdiskutatuta. Bai, gaur etorri gara, bederatzitan sartu gara, eta, bueno, pues ja eszenatokia montatuta dago, eta trusak igotzen ari dira, eta, bueno, pues ja pixka bat sartu nahi zenean, da ikusi duanean eszenatokia, ba, esan dut, hau egia da, eta badator egun handia. Mhm. Bai. Eta azaltzearren, esandakoa, larun batean, bostetan hasiko da ikuskizun omenaldi hori, gogoratzea oraindik daudela sarrerak salgai, eta batzuk ere guk zozkatzen ditugula webgunean, eta, bueno, ekitaldi izugarri jendetsua izango dela, nola ez, Birtsport Tamari Mototxerrian izan da, baina zure lana ere, bueno, ez dakit, nahiko titanikoa izaten ari da, ezta? Bai, egia da, bueno, egundu egin dudan ikuskizunik handiena da, esan nahi dut, bai espazioz eta, bueno, jendetzaz ez dakitze, asko egin izan ditu jente askorekin, baina hemen egia da artista asko bilduko direla larun batean, eta hori dana koordinatzea, eta, bueno, okerrena izan da hori, ez, hilabetetan irudikatzea, buruan daukasun hori norberak papelan egitea, eskaleta bat sortzea, eta jenteari asaltzea, ez, pues batzuk oraindik etorriko dira, bueno, artista batzuk etorriko dira abestera, ez, eta ekitaldiak, ba, 2 ordu edo iraungo badu, inguru horretatik, esaten du, ez, ba, nik hori bakarrik egingo du, ja, baina zu puzle handi baten zatitxoa zara. Eta nik puzle osoa da antolatu behar dudana, eta bueno, pues, ostiralean egingo dugu bilduko gara, ia gehienok, ba, ensaioekin hasteko, musikari, artista, dantzari, zirko jente, eta bueno, ba, hori izango da pizkatxo bat nire azterketa personal hori, de buruan auki duzun hori, gero ba, benetan ikustea horrek ezurraragizko dimentsio hartzen duela eta batez ere ezurraragizko horrek emozioetara joko duela, ez? Orduan, bueno, erronka polita eta handia daukat esku artean une honetan, bai. Mhm. Eta dauzkazu aipatutakoa, ez? Zirkua, dantza, musika. Musikariak, bueno, antzerki ez nuke esango dramatizazioa, eta bai. Eta gero aipatu nahi dut ere, hemen ez dala bakarrik eszenatokian ikusiko den hori, ez? Atzean ikaragarrizko taldea handia dago, teknikoa, ekoizpena eramaten, ikaragarri handia. Hala behar duelako, ba, eskatzen Mhm. duelako, ez? Eta jente hori ez dut ahaztu nahi. Ze gaur hemen lanean ari direnak hoiek dira, eta bueno, gero benetan jenteak ikusiko du hori, ez? Ba ikuskizun hori polita, bueno, pues izaten da egun horretarako prestatuta jantzi politez, baina atzetik jente asko egonda edo egongo da lanean hori guzti hori gauzatzeko. Eta hori jenteak jakitea ere nahiko nuke. Mhm. Eta ikuskizunari berari dagokionez, nolabaiteko koherentzia mantendu nahi duzu ez? Portuza manimototzen ikuskizunen artean eta zuen artean, ze pista izango da nolabait agora demokratiko hori ez? Bai, Eta gertatuko dira ez? hori da, kasu honetan niretzako erronkarik handiena, azken batean pistan gertatuko den hori, nola pistan jentea edukiko dugun, hori momentu iritsi arte ez dugu jakingo nola funtzionatuko duen, ez? Bai izan da erronka, pixka bat hau gidatzeko eskatu zidatenean, nire lehenengoko galdera izan zen da zergatik ez duzu egiten hau lasarten bertan, ez? Lasarte herri hartu eta bueno, pues erantzuna erraza zan ere bai, ez? Jo, ba, Euskal Herrian gaude, euri egiten badu, ba, hilabetetako lana pikutara joango litzateke, hori batetik, eta beste batetik, pues, beraiek ere ikuskizun hau finantziatzeko behar dute, bueno, sarrera bat jartzea, eta jentea etortzea eta betetzea, ez? Orduan, bueno, erronka da batetik, bek niretzako azken batean da edukiontzi bat, zementozko edukiontzi bat, da beti da zailagoa, ez? Zu naturarekin zaudenean, edo
edo antzoki bat horretarako prestatua, eta bueno, pues, ez dakit, beste modu batera errazagoa da. Baina hau, hain handia, dimentsio hain handiekin, beti da zailagoa. Eta gainera, ikuskizun hau, galdetzen didatenean, baina zer da umeentzako, digo, umeentzako bada, gazteentzako bada, helduentzat bada, jente nagusiarentzako, generoak berdin du. Orduan, hori ere bada, erronka bat, begirada poliedriko hori ematea, eta denek momentu batzuetan sentitzea, ostra, bau, bada niri dagokidan edo zuzenean niri hitz egiten ari dira, edo beste momentu batean gauza bera beste pertsona batzuekin, ez? Orduan, begirada poliedriko hori lortzeko, bueno, ikuskizunak eukiko du, pixka bat denetarik mezua, noski hori ahaztu gabe, azken batean paiazoek nik hilabete guzti hauetan ikasi dudana, paiazo hauek herriak maite izan baditu edo maite baditu horren beste bada ere herria entzun duelako eta herriarekin batera egin duelako taupada, ez? Herrien arazoez arduratu delako. Eta orduan, guk ere hori eman behar diegu beraiei, ez? Ez bakarrik entretenimentua, baizik eta bueno, entretenimentuaz gain, hori, eskerron hori egin duten guztiagatik hainbat arloetan, ez? Gizarteko hainbat arloetan, gaixotasunak direla, konflikto politikoak direla, edo, ez dakit, anistasuna, genero anistasuna dela, arlo guzti horiek horre egon dira eta jarraitzen dute egoten beraiek orduan. Eta, bueno, badauka ikuskizunak ere aukera emango du, Pirritx Porrotx eta Marimototxi egiteko omenaldia, baina iristeko ere Jose Maria Aiora eta Mertxeren gana. Beraiek nortzuk diran ere ezagutzeko. Eta ez dakit zein paper esleitu diezun Pirritx Porrotx eta Marimototxi, ez dakit guztiz pasiboak izango diren, omenaldia jasotzeko, edo, bueno, zerbait egin behar duten ere. Denetarik egongo da. Baina egia da, ikuskizunaren muina dela omenaldia beraiei. Orduan, kaso honetan lanean gainontzeko guztiak jarriko gara, ez? Publikoa baita. Eurak noski, hartuko dute parte, baina batez ere omenduak izango dira. Eta orduan rola, bueno, bikoitza izango da, ez? Orduan, bueno, ez dut kontatu nahi, pixka bat, baina bai, izango dute, eurak sentitu egin beharko dute, sentitu egingo dute, ikusi egingo dute, eta bidaiatu egingo dute bekera baita. Eta zuri dagokizunez, aipatu duzu ez, hilabeteak eman dituzu, supotzen dut ardizekin hitz egiten, buruan ideia mamitzen, eta orain, batean, oso abstraktua zena, bilakatzen ari da, errealitate horbeken. Ez dakit sekulako estresa sentitzen duzun, edo kontrako, edagian orain ja, orain askatzeko. Estresa gehiago, bueno, bada estresa, lan talde oso handia dalako, baina, bueno, ondoan izan dutanela baka, testuak eta idazten, eta ideian ere laguntzen, orduan, gehiago sortzen dit, estresa handiena, bueno, sortzaile modura, behar bada igarotzen dut, hori, eskaera egiten dizutenean, egiten dizutenetik, zure buruan zerbait gauzatzen den arte, ez? Hori bai dela nahiko obsesiboa, ezin duzuna burutik kendu, guk ere maite zaituztegu, esan behar diegu, ez? Eta orduan, ideia horri eman arte forma bat zein izango da nezurdura, niretzako hori da, behar bada ansiedade gehien sortzen didana. Gero ja da lana, hau koordinatu bestea, testu hau eskatu honi, beste motata bateko lana da. Egia da, gidoia, atzo bertan behin betiko gidoia oraindik testo bat falta zaigu, baina artista batek egin behar duena, baina badakigu zoragarri egingo duela eta hor egongo da holtza gainean, gainontzeko guztia, ja, gidoi literarioan badago. Eskaleta aspaldi egin nuen,
baina orain ja gidoi literario bat dago, testuekin, bueno, pixka bat igandean ere musikariak, bueno, egongo dire musikariekin ensaioa egin gendun, entzuten nuen, bueno, dantzariekin horaritu naiz ensaiatzen, bueno, pues ja badoa forma, forma hori ja hartzen doanean, zatuz, bueno, pues ja kolokatzen dut gehiago buruan, ez? Baina lehendabiziko ideia hori, azken batean hori da, ez? Ideia izatea, zertaz hitz egingo dugu. Eta, bueno, ezurdura erabaki genuenean anerekin adostuta, kantuak, azken batean aitzakia izan da, maite zaitut kantuak 20 urte bete dituela urten, eta horrek eragin zidan, ezurdura kantuek eman behar digute, ez? Goazen bilatzera 10-11 kantu, ibilbide hau egiteko aukera emango digutenak. Orduan, horiek dira ezurdura eta motorra esango nuke musika dela, gero eragingo duena beste hainbat gauza eszenatokian. Baina, eta bueno, artista konbidatu asko eta asko izango ditugu, kantu horiek abesten. Eta gonbidatuen artean, gehienak nola ez, euskal herritarrak dira, baina egongo dira ere gazako, lehen aipatu duzu ez, pailazo hauek, nolabait harrera izugarri izan dute, herriari begira egon direlako, baina ez bakarrik euskal herriari begira, baizik eta mundu mailan. Eta laguntza edo beharra duten guztiei begira egon dira, horien artean Palestina, Jose Maria Aspaldi egon zan Palestinan, eta bueno, kasu honetan, bueno, aukera ikusi gendun Solban taldea aste honetan, etorri da Katarretik, bueno, bete-betean harrapatu zituen gerra hasierak, bertan, Palestinan, 7 hilabete eman zituzten bomben azpian, eta han zeudela, hango umeen bizitza pixka bat, alaitzeko, hobetzeko edo beldurra haietatik aldentzeko, beraiekin kantuan aritu ziren, toki batetik bestera. Eta, bueno, gero badakit autu gogorra hartu zutela, handik ateratzearena, eta ahotsa emateko han gertatzen zenari, ez? Katarren egon dira hilabete batzuk, eta aste honetan bertan atzo edo iritsi dira ona, eta, bueno, eszenatokian izango dugu Solban taldea, bueno, beraien ahotsa beharrezkoa zelako gure pailazo hauen omenaldian. Nik uste du momentu hunkigarria izango dela, eta, bueno, orain arte momentu batzuetan antolatu direnean Israel eragiten ari dan genozidioaren aurkako ekintzak edo, eta erantzuna zabala izan da, hemen ere, erantzuna hau batekoa izango dela, eta beharrezkoa. Eta hortzen nire ikusi dut norbait dagoela ere gela hori erabiltzeko nahian, ez dizugu denbora gehiago lapurtuko, 1000 esker tartetxo bat egiteagatik gurekin hitz egiteko, eta larun batean ikusiko gara, zenian pistan egongo naiz familiarekin, orduan 1000 esker egindako lanagatik, eta agian larun batean ikusiko dugu elkar. Oso ondo, eskerrik asko zurei ahotsa emateagatik.